Erabakitze eskubidea albiste Eskozian, Katalunian baita Euskal Herrian ere. Hauek eta beste hainbat martxoak 13. honetan, hasteko eta behin lerroburuak. Kataluniako auzitegi nagusiak zigortu egin ditu Artur Mas, Joan Artega eta Irene Rigau 2014ko azararen 9an kataluniarrak independentziari buruzko galdeketara deitzeagatik. Espainiako auzitegi konstituzionalak galdeketa debekatu zuela eta desobedientzia delituagatik zigortu dituzte. Prozesu subiranistagatik zigortu dituztela esan du Masek, epaia ezagutu berritan. Eskoziako parlamentoak bestalde, bigarren erreferendumerako prozedura abiatu du, datorren astean babesa eskatuko dio Eskoziako lehen ministroak bertako parlamentuari, erresuma batuko lehen ministroarekin independentzia erreferendum bat negoziatzeko, adierazi duenez lehen ministroak berak, Brexitak Eskoziarrentzat zer ondorio izango dituen zehatz mehatz jakitean egin beharko litzateke erreferenduma. Data ere erabat zehaztu gabe, 2018ko udazkenaren eta 2019ko udaberriaren artean. Eta bitartean, igandeko galdeketetan parte hartzera deitu du gure esku dago ekimenak, 2001 voluntarioariko dira lanean, 35 herritan egingo dituzten herri kontsultetan. Galdeketen baitan, zilegitasuna eta bermeak izango direla nabarmendu dute antolatzaileek. Espetxera bidale dituzte Iruñeko istiluei lotuta atxilotutako 3 gazte, terrorismo delituak egozten dizkie epaileak, laugarren aske utzi du epaileak adingabea delako atxilotuei elkartasuna adierazi diete represioari autodefentsa dinamikak eta ernaik sortuk ere atxilotuak aske utzi eta Espainiako poliziak behingoz Euskal Herritik alde egin behar duela esan du. Era berean, nabarmendu du bestalde, ez duela bat egiten manifestazioa deitu dutenen estrategia politikoarekin, Iruñeko aldaketa politikoaren aurkakoa dela ulertuta. Eta Iruñan segituz, udalak frankismo garaian gertatutako 309 iruindarren hilketak eta 1000-tik gora espetxeratze ikertzeko eskatuko du. Argentinako frankismoaren kontrako kereilan ostiralean aurkeztuko du udalak bere kereila, Joseba Siron alkateak berak eskerrak eman dizkie senidei eta elkarte memorialistei egin duten lanagatik. Eta ez beharra lan arlotik, langile bat hil baita Bilbon, eraikin batetik behera erorita, Arrigorriagako 60 urteko langilea da hildakoa, antza denez, 4. pisutik behera erori da lanean ari zela, Bilboko Erribera kaleko eraberritze lan batzuetan ari zela. Gabon daizuela guztioi, atarian aipatu bezalaxe erabakitze eskubidea eta subirautza bidean emandako hainbat urrats ditugu albiste gaur eta hasteko eta behin Katalunia aldera goaz, izan ere Artur Mas inhabilitatzeko erabakia hartu du auzitegiak. Hain zuzen ere, atarian aipatutako prozedura horren baitan, Katalunian auzitegi nagusiak hartutako ebazpena dugu albiste, zigortu egin baititu Artur Mas, Joan Artega eta Irene Rigau. Guztiak 2014ko azararen 9ko herri galdeketagatik. Kataluniarrak independentziari buruzko galdeketara deitzegatik hain zuzen ere. Gogora dezagun, Espainiako auzitegi konstituzionalak galdeketa debekatu egin zuela, desobedientzia delitua egotzi zien orduan agintariei eta halaxe zigortu dituzte. Zigorren artean, besteak beste, inhabilitazioa bera. Prozesu subiranistagatik zigortu dituztela nabarmendu du Artur Masek epaia ezagutu berritan. Serenitat i al mateix temps molta disconformitat, perquè crec que és una sentència que simplement no tocava. Després m'hi referiré. És una sentència que està agafada amb fòrceps des de molts punts de vista i que, en definitiva, doncs, no és el que una democràcia hauria d'aspirar a tenir. Kasualitatez bi albiste iritsi zaizkigu gaur egun berean, biak oso esanguratsuak, alde batetik Katalunian hango justizia auzitegi nagusiak zigortu egin ditu 2014ko azaroaren 9ko kontsulta simbolikoaren antolatzaileak, eta bestalde Eskozian hango gobernuak jakinarazi du patxada osoarekin 2018an edo 2019an independentziari buruzko erreferendum bat antolatuko duela 2014an egin zuen bezalaxe. Zorionez bilak batera iritsi zaizkigu, ez gaitezen ahaztu zein den normaltasun demokratikoa eta gogoratzeko hemen indarrean den araua ez dela hor sartzen, eta horren seinale baita ere aste honetan Europatik iritsi den kritika
Espainiako Auzitegi Konstituzionalaren erreformari buruz. Kataluniaren kasuan, epai irakurri besterik ez dago ikusteko epaileak xehetasun txikienetara jo behar izan duela zigor bat ateratzeko horretikan, argudiatu du azaroaren 9 aurreko egun horietan kontratu batzuk ez direla eten, nola gobernuak bermatu zuen eskolen irekiera boto leku bezala, eta besteak beste publizitate kanpaina ere ez dela eten. Horre guztiak badirudiolako argumentazio sendo bat eraiki duela 98 horretan, baina benetan begirada paperetik pixkat altxatuta ohartuko gara ez dela oso seinale ona halako xehetasun txikietara jo behar izatea, ez? Uste dut guztio konturatuko garela giltzen banaketak edo kontratuen sinatzeak edo baita ere publizitate kanpainarek soilik ezin dutela erakutsi zer zen 2014ko azaroaren 9 ura, ez? Milioika herritarrek eskatzen zuten ariketa demokratikoa. Justiziak berak halako xehetasunei hainbesteko garrantzia ematen dienean, zigor bat ateratzeko balio diotelako, baina badiruen dienean ez diola inolako arretarik ematen, edo normaltzat jotzen duela bestelako errealitate bat, horren azpian dagoena, eta da Espainiako gobernua bera izan zela auzibide hau abiatu zuena galdeketa eragozteko, zalantzak sortzen zaizkio bati, hor sortzen den gatazka horren inguruan, ez? Alde batetikan justiziak berak ere zentzu onaren eta zentzu demokratikoaren aurka jotzen duenean, behar bada justizia bera da moldatu behar dena. Eta hori Eskozian badakite, eta hortan oinarritu dituzte, bai orain arteko 2014ko referenduma, eta 2018koan ere ikusiko da nola legea moldatuko duten hori egin ahal izateko. Orduan, iparra ez galtzeko eta ikusteko pixka bat gunon gauden eta Katalunian ondagoen gaur egungo bi albiste horiek balio digute. Ezin esan, Erresuma Batuak Espainiaren bide bera hartu duenik, Eskozian herri galdeketa eta herri kontsulta demokratikoan urrats berri bat egiteko asmoa iragarri baitu gaur lehen ministroak berak, parlamentuari eskatuko dio horretarako baimena, eta besteak beste Brexitaren eraginen zain geratuko dira, data zehatza ez dute aurreratu, baina 2018ko udazkena eta 2019ko udaberria dira fase horien lehendatak. Izan ere, Erresuma Batuko lehen ministroak berak iragarri duenez, Eskoziarrei zer nolako eragina izango, Eskoziarrengan zer nolako eragina izango duen ikusi nahi dute Brexitaren aferak, eta horren berri zehatz mehatza jakitean egingo lukete erreferenduma. Analisia, Aimar Altunak garatik. Zerbait esaten hasteko, esango nuke inor ez duela ez ustean harrapatu Sturgeonen iragarpen berri honek, hemen Eskozian behintzat. Britainiarrek iragan ekainean Europa Batasuna uztea erabaki zutenetik, mahai gainean egon den kontu bat izan da bigarren independentzia referenduma egitearena, alegia Eskoziarrei bigarrenez euren etorkizun politikoaren inguruan galdetzearena, eta nolabait esateko prozesu natural bat izan da gaur artekoa. Eskoziarrek batasunean jarraitzen aldeko botoa eman zuten, eta nolabait boto horri bide ematen ahalegindu da gaur arte Sturgeon. Horretarako 11 proposamen luzatu dizkio Theresa Mayren gobernuari, baina proposamen hauek ez dira aintzat hartuak izan, ez dira entzunak ere izan gobernu britainiarraren partetik. Horregaitik, esan daiteke beste aukerarik ez duela izan erreferenduma deitzea baino. Orain, hemen Edinburgoko legebiltzarra izango da erreferendumari data jarriko diona, baina ahaztu gabe Holyroodek Westminsterren baimena behar duela erreferendumaren prozesu guztia martxan jartzeko. Eta gaur-gaurkoz behintzat ez dago argi Theresa Mayk baimen hori emango ote dionik Sturgeoni. Itxura guztien arabera, ahalik eta gehien atzeratzen ahaleginduko da baimen hau Theresa Mayren gobernua, harik eta Brexitaren negoziaketa guztiak amaitu bitartean. Giro honetan egingo dira Euskal Herrian datorren igandean, estatus politikoari buruzko galdeketak 35 herritan egingo dira,
eta bolondresak 2000-tik gora herritar. Antolatzaileek berme guztiak ziurtatuta daudela aurreratu dute eta igandean parte hartzeko deia luzatu dute. Gipuzkoako 34 herrik eta Bizkaiko Larrabetzuk emango diote hasiera aurtengo herri galdeketen olatuari. Estatus politikoari buruzko kontsultak egingo dituzte igandean, Tolosaldean, Oiartzualdean, Hernanin, Astigarragan eta Larrabetzun. Nahi alduzu Euskal Estatu burujabe bateko herritar izan, horixe izango da Tolosaldeko 28 udalerrietan egingo duten galdera, eta Estatu burujabeaz galdetuko dute Larrabetzun ere. Oiartzualdean berriz, galdera desberniak egingo dituzte Errenterian, Oiartzunen, Lezon eta Pasaian. Hernanin eta Astigarragan Euskal Errepublika burujabe eta independenteaz galdetuko dute. Herri galdeketen aldeko ebazpena hilaren 8an onartu zuten Gipuzkoako Batzar Nagusiek osoko bilkuran, EAJaren eta EH Bilduren botoekin. Errenterian egindako agerraldian galdeketetan parte hartzeko deia egin dute antolatzaileek. Gure esku dago dinamikako bozeramaile Angel Oiarbidek azpimarratu du udalako 1,5 milioi bat izango direla iritzia emateko aukera izan duten herritarrak. Izan ere, aurten guztira Euskal Herriko 113 herritan egingo dituzte estatus politikoari buruzko kontsultak. Orain arteko 38 kontutan hartuta, udazkenerako 151 izango dira galdeketa izango duten herriak. Igandeko 35 udalerrien ostean, Busturialdearen txanda izango da apirilaren 2an. Ingurumari honetan, Bilbon bihar da astekoa Sandra Barrenetxea ustez torturatu zuten 4 Guardia Zibilen aurkako epaiketa. 3 egunez luzatuko da, asteburuan babes zabala jaso du Barrenetxeak berak, baita harekin batera atxilotu eta torturak pairatu zituztela salatu zuten herritarrek ere. Bihar hasiko da Sandra Barrenetxeak salatutako torturak epaitzeko prozesua. 4 Guardia Zibil eseriko dira Bizkaiko auzitegian. 2010ko iraian Barrenetxea atxilotu eta 3 egunez inkomunikatuta izan zutenean, torturak, lesioak eta eraso sexualak egitea egotzita. 19 urteko kartzela zigorra eskatu du Barrenetxeak berak sustatutako akusazioak, fiskaltzak, estatuaren abokatuak eta defentsak berriz absoluzioa galdegin dute. Bihar bertan interrogatuko dituzte 4 Guardia Zibilak eta asteazkenean emango du bere lekukotza Barrenetxeak. Ustezko erasotzaien aurrean egin beharko du. Berez fiskaltzak ez du egiten akusaziorik. Eta orduan horrek esan nahi du, ni ez nazela agertzen paiketan biktima bezala, baizik eta lekuko bezala. Horrek esan nahi du, ni besteko egon beharko liratezken neurri guztiak ezin direla egon, hau da, ezin da bionbo bat jarri Guardia Zibila eta nire artean. Nik deklaratu behar dut pertsona horiek atzean eukinda. Eta, bueno, batez ere erakusten duena da, zenolako eszenatokian egiten ditugu salaketa hauek, ez? Tortura kasuetan ere, indarkeria sexista emakumekiko kontrol mekanismo gisa erabiltzen dela salatu du. Violentzia matxista emakumeon kasuan beti da kontrolerako, emakumeon bizitzak kontrolatzeko tresna bat. Eta hori torturetan ere agertzen da, ez? Bortxaketaren mehatxua hortan oinarritzen da, ez? Bortxaketaren mehatxua gure bizitzetan, emakumeon bizitzetan konstante bada. Eta konstante bada eta erabiltzen da gure mugimendua, gure bizitzak kontrolatzeko, ez? Barrenetxearekin batera beste 8 kide atxilotu zituzten, ekineko kide izatea egotzita, eta denek salatu zituzten torturak, baina hauen salaketek ez zuten aurrera egin. Honen bestez, bere biziko garrantzia du epaiketa honek, kide hauentzat zein torturak salatutako beste herritar askorentzat, eta giltzarri jo dute aitortza, erreparazioa eta ez errepikatzeko bermea lortzeko bidean. Hala adierazi zuten larunbatean Bilbon egindako manifestazioan. Baina Sandrak, eta argi esan nahi diogu, alboan izango gaitu. Impunitatearen aroa betirako bukatu dadin. Guztiok gara Sandra. 5.657 torturatuak gara Sandra. Eta ez dugu etxiko aitortza, erreparazioa eta ez errepikatzeko bermeak lortu arte. Barrenetxeak bere lekukotza eman ondoren, asteazkenean bertan, harekin batera atxilotutako kidetako batzuk deklaratuko dute, eta gero, mediku forentzen txanda izango da. Adituen frogak eta bi aldeen txostenak jasota, ostiralean amaituko dute epaiketa.
Baina kasu hau itxita eta ebazpena edonolakoa dela, gizarteak eta erakundeek badute oraindik zeregina Barrenetxearen ustez. Daukagu aukera orain, baldintzak badaudelako, baldintza politikoak eta nik uste dut baldintza sozialak badaudelako, ditugun kasu guzti horiek argitara eraman eta erreparazio bat eman, ez? Nik uste dut gizarte bezala dagokigula hori eskatzea, hori exigitzea, osea, hiritar bezala, pertsona bezala niri dagokit hori eskatzea. Badago abia puntu bat, hainbat neurri martxan jartzeko, hainbat hausnarketa egiteko eta hainbat lege inkluso definitzeko eta onartzeko. Orduan nik uste dut hori dela aurrera begira egin beharreko bidea, ez? Apirilaren 8an berriz, larri gaixo dauden presoen eskubideak eta egoerari irtenbide emateko eskara eginez, kalera ateratzeko dei egin du sare herritarrak. Preso gaixoen egoera larriaz ohartarazi nahi izan du sarek, izan ere azken asteotan agerian geratzen ari dira muturreko egoeratan daudela preso hauek. Gogor salatzen dugu beste behin, beraien... Batetik, Jaiki Edi elkartearen azken informeak presoen kopuruak egineko egoera ikaragarrian nabarmendu dute, 22 direlako egoera horretan diren euskal presoak, eta bereziki nabarmendu Aitzol Gogorza, Ibon Iparragirre, Manu Azkarate eta Oier Gomezen egoerak muturrekoak direla eta alarma guztiak piztutzeko nahikoa arrazoi badutela esanaz. Bosterdietan iparralde gizartetxetik. Bien bitartean Iruñeko udalak 309 iruindarren hilketak eta 1000-tik gora espetxeratze ikertzeko kereila aurkeztuko duela iragarri du gaur. Frankismo garaikoak dira denak eta berbezala ikertuak izan ez zirela argudiatuta, kereilara joko dutela aurreratu du, iragarri du Joseba Siron alkateak. 309 hilketa eta 1000 kartzelaratze aztertzeko kereila aurkeztuko du Iruñeko udalak. Frankismo garaiko izugarrikeria horiek ikertu gabe daudela oroitarazi du. Iruñeko udalak ostiral honetan, martxoaren 17an sartuko duela kereila eta alde horretatik eskatuko dugu kereila horretan ikerketa bat 309 pertsona erail zituztelako gaur dakigunez behintzat Iruñan, hiri honetan garai horretan eta garai berean Gerra Zibila eta geroko zapalketa garaian gartzelatu ziren 1000 pertsona baino gehiago. Argentinan zabaldu den kereilari gehituko zaio Iruñeko udalarena. Nafarroko Unibertsitate Publikoko ikerlariek frankismoko krimenen memoria historikoaren Iruñeko bulegoaren bitartez eginiko ikerketan 100 hilketa, atxilotze eta jazarpen aztertu dituzten arren, 17 iruindarren kasuen inguruan eraiki dute kereila. Arrazoi teknikoengatik hautatu dituzte 17 kasu horiek peritu txostena osatzeko. Transizioak ez zuela behar bezala arakatu garai hori eta gertatutako erailketak. Eta gaur egun orain arte behintzat ez da existitu borondate bat delitu eta erailketa horiek behar bezala aztertzeko. Biktimak eta haien familikoek urte gehiegi daramatzate itxoiten ia instituzioak erakundeak noiz hasten garen lanean gai honetan eta zentzu honetan udal honek nahi izan du sartu kereila. Iruñan bertan, gaur iluntzean izan dute gogoan Angel Berrueta, hil zuteneko urteurrena dela eta 2004ko martxoaren 13an hil zuen polizia espainiar batek tiroz Berrueta, 13 urte igaro diren honetan, auzokidek gogoan izan dute Iruñeko Donibane auzoko okina. Bestalde, asteburuan Iruñan izandako istiluetan atxilotutako 4 gaztetako 3 espetxera bidali ditu epaileak, bat aske utzi du adingabea delako, baina terrorismo delitu egotzita espetxera bidali ditu gainerako 3.
Espetxera bidali dituzte Iruñeko istiluei lotuta atxilotuetako 4 gazten artetik 3. Terrorismo delituak egotzita espetxeratzeko agindu du epaileak, 4. adingabea da eta aske utzi dute. Larunbat arratsalderako manifestaziora deitu zuen errepresioari autodefentsa dinamikak Iruñean. Dozenaka lagun elkartu ziren eta liskarrak izan ziren Alde Zaharrean. Espainiako poliziak 4 lagun atxilotu zituen larunbatean bertan. Epaileak ebatzi du 3 espetxeratzea eta terrorismo delituak egotzita auzia Espainiako Auzitegi Nazionalaren esku uztea. Igandean istiluak irmoki gaitzetsi zituen Nafarroako gobernuak eta zero tolerantzia adierazi zien. Parlamentuak 2 adierazpen onartu ditu, bat bera ere ez, aho batez. Lehena, Ainhoa Aznarezek aurkeztu du parlamentuko presidenteak, UPN eta PP izan ezik gainerakoek babestu ditu. Alde batetik errefusatzen ditugula, irmo errefusatzen ditugula gainera gertatu izandako gertakariak eta istiluak. Bigarren puntua guk berriro esaten dugu estrategia horrekin eta horrelako estrategiak ez datozela bat martxan dagoen aldaketa politiko eta sozialarekin, eta beraz gure estrategia eta gure guk planteatzen duguna da violentzia ez dela erabili tresna politiko bezala, eta beraz guk uko egiten dugu horrelako estrategiari, eta hirugarrenik kaltetuei guk adierazi nahi diogu gure elkartasuna. Creemos que son propios de unas épocas en las que los ciudadanos ya no estamos y que rompen la convivencia y los principios democráticos de convivencia que la ciudadanía está exigiendo. Beste adierazpena Alderdi Popularrak eraman du eta UPNek babestu egin du. Gainerako alderdiek EH Bilduk izan ezik puntu batzuk baino ez dituzte babestu. Partido Popular, que no tiene representación en el Ayuntamiento de Pamplona, ha querido forzar la locomotora y Unión del Pueblo Navarro, pues bueno, se ha sumado a esa locomotora que ha querido reforzar el Partido Popular. Nosotros, como saben, estamos siempre con las víctimas y no queremos saber nada ni de Bildu, ni de su entorno abertzale, ni tampoco de los verdugos o de las personas que actúan como actuaron esos violentos la noche del sábado. Justifika ezinak dira larunbateko istiluak baita Iruñeko alkatearentzat ere. Argi eta garbi gelditu dena udal honetan da lehenengo aldiz horren komplikatu eta horren zaila den afera batetan udal honetan eta udaletxe honetan ordezkatuak dauden indar guztiak ados jarri direla testu bateratu batetan. Testu bateratu batetan non argi eta garbi gainera arbuiatu egiten da gertatutakoa. Eta ez dakit ez, aho batez egite hori da nik pertsonaki eta alkate bezala eskertu nahi dudan zerbait. Eta edozein kasutan ere nik uste orain momentu honetan asteburuan ere egin izan dugu tokatzen zaiguna da baita ere elkartasuna adieraztea egun horietan kaltetutako pertsona guztiekiko. Bai merkatalgoko jendea, baita ostalariak eta hiritarrak oro har. Eta lehen esaten ari nintzen, benetako kalte edo kalte handiena etzela izan hainbeste gauza materialetan elkarbizitzan, baino eta horretaz gogoeta bat egin behar dugu guztiok. Halako gertaere gizartearen gehiengoak aukeratutako bidea oztopatzea dute helburu, alegia, bakea, elkarbizitza eta normalizazio politikoa. Atxilotuei elkartasuna adierazi diete, represioari autodefentsa dinamikak eta ernaik, sortuk ere atxilotuak aske utzi eta Espainiako poliziak bingoz Euskal Herritik alde egin behar duela esan du. Era berean nabarmendu du bestalde, ez duela bat egiten manifestazioa deitu dutenen estrategia politikoarekin, Iruñeko aldaketa politikoaren aurkakoa dela ulertuta. COVID biktimen fundazioak bestalde, legez kanpoko plakak ezarri ditu asteburu honetan, bai Bilbon baita Donostian ere, udal ordezkarien gaitzespena etorri da ondotik, baina esan da bezala publiko egin dituzte plaka hauen ezarpenak. Irudietan ikus dezakezuen bezalaxe, COVID erakundeko ordezkariak dira, kartel edo plaka horiek Donostia eta Bilboko kaleetan jarri dituztenak. Sí, ahí justo.
Bilbon bestalde lan ezbeharra dugu albiste, 60 urteko langile hil baita gaur, eraberritzen lan batzutan ari zela 4. pisu batetik behera erorita. Arrigorriagako langilea da hilakoa, esan da bezala 4. solairu batetik erori da, antza patio batera, barnealdeko patio batera, Bilboko Herribera kalean lanean ari zela, eraberritzen ari ziren eraikin batean ari zen langilea bergina, eta goizaldeko 11 kaldera hilda, istripua izan eta berehala. Tokira iritsitako suhiltzaile eta osasun zerbitzuek ez dute lortu Arrigorriagako 60 urteko langilearen bizia salbatzerik. Sestaon bestalde asteburuan izandako sutearen ondorioak ere oraindik albiste ditugu, bizilagun ugarik etxera ezin bueltatu segitzen baitute. Azken erabakien arabera, Sestaoko udalak hainbat ostatu eta hoteletara bideratuko ditu bizil lagun hauek. Gogora dezagun, suteak kalte dezentera zituela, kale nagusiko 80. zenbakian, eta horren ondorioz 38 familia daudela kaltetuta, 86 bat lagun guztira. Bizkaiko Foru Aldundiaren eta Jaurlaritzarekin hitzartu beharreko egoeraz eta konponbidez galdegin dute bizilagunek. Josu Bergara alkatearen mintzatu da, gizarte gaietako eta segurtasun arloko zinegotziak bat zituela esan da bezala, momentuz berehalako neurri bezalaxe, familia guzti hauen alojamendua bideratu du Sestaoko udalak. Es que no tomo atención, hay una altura imposible poner. Barakaldoko Guraso eta Milagrosa ikastetxeko langile hainbatek berriz, gaur Eusko Legebiltzarrera jo dute, euren egoerari irtenbide emateko eskatuz, gogora dezagun La Milagrosa ikastetxean segitzeko asmoz dihardutela, kalean protestan, gurasoek eta baita langilek ere, momentuz dirudienez baina, sailburuaren gandik, aterabiderik ez da, naiz eta kontuan hartzekoa izan, Barakaldoko udal talde guztien babesaz jo dutela eskakizun honekin bertara. Eta zientzia eta teknologiaren atalari helduz, NASAk beste hainbat irudi plazaratu ditu azken orduotan eta ikusgarriak benetan, izan ere, jakina zen, iragarria da, geurearen oso antzekoa den eguzki sistema baten aurkikuntza dutela eskuartean, tira, orain argazkiak eta irudiak ere zehatzago ikusteko moduan baituzue. Lurraren neurriko 7 planetako sistema da aurkitutakoa eta irudietan ikus dezakezue, geure sistemaren oso antzekoa dela irudiek frogatzen dutenez. Tira, eta geurera atzera itzulita, Herrigoraren bidez, bertako, sasoiko, naiz lehen mailako produktuak Herriberatik eskuratu alizateko, data gainean dugun honetan, gogora ekarriko dizuegu, egun bakarra duzuela, horretarako, bihar bertan martxoaren 14an baituzue, uzta berria eskatzeko azken eguna. Eskatu olioa eta kontserbak martxoaren 1-tik 14ra. Ez da ordea auzolanean Euskal Herrian aurrera dijoan proiektu bakarra, etxauziarena dugu horren adibide, eta asteburuan ere horren berri gehiago izateko aukera ere izan dugu. Izan ere, ez da astekoa, Erdiaroko gaztelu ikusgarria dela etxauzia, Baigorrin bertan dena, salgai da, eta bertako herritarrek bertarako eskuratu nahi dute, ekimen kultural eta soziopolitikoen elkargune bihurtzea baita, eta Euskal diasporarako gune zabal bihurtzea baita ere. Nafartarren etxea erosteko asmoa da. Iragarri dutena, Nafarroaren egunean iragarri zuten bezala elkarteko kideek. Badira, hainbat hilabete horretan lanean dihardutela, tira, auspoa eman nahi diote, asmo honi, eta horretan dihardutela gogora ekarriaz, guztien babesa eskatu dute. Esan da bezala, etxauzia proiektua garatzeko Baigorri. Eta kirol kontuetan, Anoetako derbia aipagai nola ez, tira, oraingo honetan, zuri-gorriak izan dira nagusi. Xehetasunak Beñazar Beitiak.
Asteburu ezin hobea atletikentzat, izan ere talde zuri-gorriak astebunetan jokoan zeuden biderbiak irabazi baititu. Larun batean Karla Lekuonan emakumezkoen taldeak 6-5 irabazi zuen Oiartzunen aurka. Lehen zatian markagaioan aurreratu ostean, bigarrengoan gol festa iritsi zen. Joseba Agirreren taldeak errenkadan lortzen duen 5. garaipena da hau, eta ondorioz Lehoiemek 3. postua begiz jota dute. Kopara indartsua llegatzea eta sekula lortu ez duten tituluarekin, hasiera garratza izan duen denboraldia irauli eta borobildu nahi dute zuri-gorriek. Gizonezkoen kasuan atletikek garaipen garrantzitsua lortu zuen anoetan. Zuri-gorriak nagusi izan ziren, txuri-urdinen jokoa indargabetuz eta buruz-buruko lehia gehienak irabaziz. Zelai erdian jasotako presioak Realaren aukerak ahuldu zituen. Raúl Garziak aurrena eta Williamsek ondoren Lehoien golak egin zituzten. Atzekaldean Jeraik eta Keparri Zabalagak lan bikain egin zuten, kolektiboki ahalegin handia eskatu zuen norgehiagokan. Bilbotarrek errenta handiagoa lortzeko aukerak egin zituzten, baina ez zuten asmatu. Realak aldea murrizteko abagunea izan zuen, baina Sánchez Martínez epaiak Raúl Navasen legezko gol bat balio gabe utzi zuen. Ondorioz, une honetan txuri-urdinek 4 puntotako distantzia dute atletikekiko, baina biek ala biek datorren denboraldian Europan aritzeko euren aukerak indarrean mantentzen dituzte. Eta bukaera aldera helduta, kultur lehioa zabalduko dugu. Laboaren txoriak dantza ikuskizuna bihurtuta eskaini dute asteburuan Bilbon alde batetik, Iñaki Salvador pianoaren soinuaz lagunduta, ez da aztekoa. Salvador izan dela urte luzez Laboaren alboko, eta Bilbon urtero egiten den loraldia jaialdiaren barruan eskaini dute Laboaren txoriak, baina dantzara eraman da. Eta Tolosako Bonborenean berriz, estrikailaren kontzertua, hilabeteak tarte dezentekoz erretiratuta egon ondoren, Tolosako Bonboreneako oholtzara itzuli baitira, eta zuzenekoa eskaini zuten, ez da aztekoa, estrikaila taldearen alde indartsuena dela zuzenekoa. Eta onberena izango da zuzen ere, Sociedad Alkolika talde gasteiztarra, datorren asteburuan izango da holtza horretan, eskenatoki horretan, izan ere talde gasteiztarrak lan berria du eskuartean eta aurkezpen birari ere ekin berri diote. Entzun dezakezuen hau, entzun eta ikus dezakezuen hau, antisozial lan berriaren baitakoa da, martxoak 3ko gertakarien harira egin duten argitalpenaren baitan esan bezala. Sociedad Alkolika talde gasteiztarrak bere lan berria badakarrela. Eta gure aldetik, hauek gaurkoz bildu dizkizu egunak, dakizue, 2011.eu zen, eta baita sare sozialetan ere. Gabon pasa, bihar arte.